zaharrak. Eta hemen ikusten da, horrengo mapa. Bueno, kartarria zitzegiterakoan gaur egunen, azken dira dago denominazio, ezta? Batetik daukagu, eskerraldea, bakizu Bilbo ontia sortu zinean, eskerraldea ezatu zuten, gero, gaur egun, topatzen dugu eskerraldean, Barakaldo Portugalete, ez da, eta gero, mehatzaldea, Muskiz gaian, tartu egin burta, eta gainontzekoa da goien kartardea. Esaten da, edo batzuk esaten du, erregio munduen hori etzen du goien kartardea. Eskualde, edaduraz, zabal-zamarra da, 130 kilometrokoa da gutxi gura bera, baina biztan aldetik densitate oso txikia, 30.000 biztan gutxi gura bera, eta orduan, horrek bere, arazo handia. Gero, horrek arte, ikialdeko zatia, batez ere, nola bai, hemen markatu dizut erromataren galtzala. Oso importantia, ez da? Ere garaian, amendik erromanizazioa, kultura, eta etorzitzen, ez da? Zezanik ez, enkartari beti izan dela, paseko lekua. Gaztelatik edo Bilbora joateko edo Bizkaiko golkora joateko lekua, ez da? Orduan, gure hemenakagun Kantabria, oso importante ikasturtean, ez edo Flavio dela, edo Portos Amaros, oso importantea da, gure aldean. Gero, hemen Burgos dakagu, hemen gataba, balizu Bilbotik pasatzen dira guztiak, edo Bilbotik indadetara Burgosetara pasatzen dira, eta hemen daukagu Araba, Okondo, Jose Pablo Olibarri zera, sortarria, eta gero Atxinia. Klik egin kanpoan, edo zintokitu. Bueno, hemen horre, abeian edan horretago puntetxe. Hemen antziko zerrak, puntetxe, erantzen erdiaroan, puntetxea, ez geografiko erdigunean, hainbat denboratan bere fuera eta guzti, gero egin ziren batzuk handiketen ziren, mitoko nabatu, gero handiketen berzieten eta nabatu barzbe, eta bueno, emeritxetan mundian hasierka, eta merkanik gara, nabatu dizien. Eta hau da, emeritxetan mundiaren erdikaldean egindako eraikuntza, dugu asko zara. Hau da, parte bat, eta honen atxekaldean egin zuten musea. Batetik dago hori gaztel moduko hori, eta bestetik musea. Zelako kontaztea, eragaren, eta gauzatu zen. Bueno, eta mendebaldera gorantza, beste dianos mundialak hau da, politxan mundia, hormazera gainean dago, hemendik be, puntetarako egiten zuten, hau da, ermitan horrengo bat, eta hemendik ikusten daia, mendebaldeko elkartarria. Mendebaldeko elkartarria batez ere, nekazan mundua da, populazio, biztanleria nahiko zarra, oso zarra, densitate gutxikoa, hemen da gutxien, euskara gutxien sartu den lekua, hemen gatogo bazentalez, batzuk ikusten horrein gari gatozen euskara, gero hemen dakago Villaverde da gure trebine partikularra, eta bakizu Santanderrekoa dela, agarra mendia esalde zuruen, garte euskaratik, eta esaltuzio, eta benik aguera mendia, Truzio, Sozialpolita, eta gero Oinon, eta benik agarra. Bueno, hau egiatxea gara uniko mugimenduak, hau da, oso zagarra denez, guren arteko komunikazio ez da oso kilometorri zarriko, ez da. Bada, hemen nahi dugu Karrantza baiara osoa, eta Karrantzatik Bilborainoko bidea nahiko oso frikario handia da. Karrantzatik Zaiaraino joatea, eta benetan atzera egitea egiten. Orain Barakaldoko korridorak Bilbotik ez Babazeraino eta Zaiaraino primeran, baina gero, beste zati hori, baten du ondarru bere garaia, horrek zuz, ez da? Orduan, asko zara daukat, Karrantzarrek, amendik urtetea ladera, eta gero autopistatik Bilbora batia. Askotan ospitala lari dola jomeak daukate,
Eta orduan, nik hemen uste dutzen, arazotxo bat. Gero apetako lehen izanako gure treningoa, orduan jendeak erantzakunde zuzendu edo kantarri aldera edo zai aldera. Zai aldera gure punto neurologiko gaur eguna kontatuta eta jende guztia, gauza guztietago zai aldera jotzen du lehen barmazea zen. Eta lehen zauzio baiara. Eta gero, beste baiara bat, barbadun ibaiak nola bai markatzen dagoena, eta hau. Ez da, guztiz aldera, behatz aldera. Sopuerte eta gazamez, eta ben ezkerra aldera. Oda, gauz, nora bide, orantza, endendio orantza. Eta gero, gordezoaren kasua bat, ara baldera, gogordora, atxiki gara, edo lantzera. Gure egin erantzen. Hora, entusiko zogo bandera, entusiko bandera, nire horrein dela jutziko zinean eta tensio batzen ikusiko, ematen du ikurreina, bat, ez bueno, hau pasan, niko alajoko zitzen nuke, alajoko ez ba egiten, ez alako eraniak ez dut ezberdina no tiene una fan izan diren, baina pasan dara. Baserri, baserri kompletazioa pixka, hor gizu ezan panak eta badria handi batek eta zuen Euskal Herriko baserren arkitektura. Eta, bueno, han gure inguruan baserri botazitzu diren. Hau da, erdikoa da, gehiek ikusten duen nire bintzen, nire inguruan, gure zailan, gorrexoak, baserri nahiko pobreak, garratua, gabizutia nahikoa, hau jardioan dago, jardioan, eta beste baserri hauek ekialdean daude, hiru izure aldekoak, euskal tipo handiagokoak, arriskoak, gero adrekioak, zulaje ikusi egiten da, begin izan dago, eta hori dira ekialdeko baserriak. Horrek esaten du, ekartaleko baserriak. Hauek nolabait ikusten dira erromatarren galtzara baino, nolabait hori artentxoriak duta foran, artentalezitik arrantzaldera. Baserri janatuako baserriak dira, politan desurdinakoak, hegoaldera begira, eta... Bueno, berditu da... Bidaia pixka bat amentu dugu, eta ondo da biden, hemen arrotzekoa da, hor daukagu bertso eskola bat, eta... Guretzako hemen bertsoek, ez da... Bai. Gogatzen dut leheneko bertso zeioen... Gero nizuzea, ikusi nuenean izan zen zaitzen horretan nire etzion nire hogeita bazien, eta bazazkiak. Garaiak, bertsoak batzuk etorri ziren, nire Julia edo dago batzuk, batzen ez, eta entzuren artean ez da izan dut zumatu nego ziren, baina oso gutxi. Hain batuko ginen, hori pertsona, entzuten ikusten, batez ere ikusten, baina ez hori niriz. Eta gaur egun badazko bolzona garen hartarriak. Eta egin da enkarterriko... horrek. Dengora da gure gizartearen. Bueno, baneki hola laburruki, hola labur, kontatuko dizuet, baina nire institutoko esperientzia, ez? 156 ikasle bigarren DBH-ko institutua dugu, D-edua besterik ez dugu duela 5 urtetik ona, irakasleria oso euskalduna da, idazkaria eta artesainak euskalduna, jantokizainak euskaldunak, dana da euskalduna. Gurasokiko harremanak eta eskola kontseiluak dago normalean euskaraz funtzionatzen dugu maila guztietan, ikastetxeko jardura guztietan. Hau enkarterri bada salbuesmentxo bat, ez da ni bilotarra naiz, eta ez dute holan, ezuen bilotarroketa, badokabule beti arrokeria punturi, baina, en fin, arrokeria esan neike edo desan dezaket. Enkarterriko, en fin, zentro, euskaldunetaikoa, badaukabula, ez? Ordan, bira, horren dela bi fetxa guetan 2001 ikasturtean eta 2005-2006 urtean egin ditu mintzagrama. Nolegan edo normalkuntzan sarritzaten hobia ezagutzen dut bizkal zera. Mintzagrama da bizkal neurtzeko, zer nolako
ezagutza, euskararen ezagutza, eta zer nolako euskararen erabilera egiten den. Bueno,